Kutxabank autorako mailegua. Kontuan harritzazu aholku sinple hauek autorako kreditua aukeratzerakoan. Alderatu dauzkazun finantzazioa aukera guztiak. Fidatu zaitez finantza bidean esperientzia duen erakundeaz. Eskatu gastu guztiak banakatuta eta egiaztatu maileguaren amaierako prezioa. Adi jabari erreserbari, autoa saltzean, kostu eta tramite gehigarriak ekarri ditzake. Ezagutu mailegua ezeztatzeko dauzkazun baldintzak. Gainera orain Kutxabank autorako maileguaren eskaera honetaz baliatu zaitezke maiatzaren 16 arte. Eta eskaintzen dizkizugun baldintza esklusiboak erabili ahal izango dituzu. Eta argiago ikusi nahi baduzu, hurrengo adibidean 60 hilabeterako 10.000 euroko mailegu baten simulazioa erakutsiko dizugu. Badakizu, autoa erosi nahi baduzu, zatoz Kutxabank bulegora, edo deitu 901 33 55 66 telefonora.